Getxoko nazioarteko folklorearen bigarren jardunaldi honetara. Bertoko taldea da gaurko gonbidatua, etxekoa, Itzartu taldea guztion ezaguna, eta aurten oso ikuskizun berezia prestatu du Itzartuk. Dantza ekitaldiaren protagonismoa Euskal Herrian zehar burututako den bidai baten antzezpenak hartuko du. Musika, dantza eta antzerkia uztartuko dituen ikuskizun honek, Humboldt filosofo eta hizkuntzalari alemaniarrak gauzatutako bidaia ditu ardatz. Berak bi bidai egin zituen Euskal Herri osoko lurralde, herri eta ohiturak aztertuz. Hainbat bidaia kuaderno bete zituen euskarari, folkloreari eta bestelako ohiturei buruz eta idatzi horiek hartu dituzte jaialdi honen oinarri. Bidaiak euskal 7 lurraldetatik eramango gaitu eta lurralde bakoitzeko dantzak ikusi ahal izango ditugu. El Festival Internacional de Folclore de Getxo en esta segunda jornada tiene como protagonista a un grupo de casa que conocemos todas y todos, que es Itzartu taldea. Itzartu ha trabajado este año fuerte para presentar en este festival un espectáculo muy especial en el que se mezclan la música, la danza y el teatro. Ese espectáculo nos va a llevar a realizar un recorrido, un viaje emocional por diferentes rincones de Euskal Herria. El hilo conductor del espectáculo son los cuadernos de viaje que elaboró el filósofo y lingüista alemán Alexander von Humboldt tras visitar Euskal Herria en 2 ocasiones, en los años 1799, entre 1799 y 1801. En estos viajes, Humboldt tomó apuntes sobre el euskera, el folclore y las costumbres del pueblo vasco, y esos apuntes son los que van a hilar hoy el espectáculo que presenta Itzartu taldea. Un viaje que nos va a llevar por los 7 herrialdes vascos y que nos va a permitir ver bailes de Benafarroa, hemen Luzaideko inauterietako dantzak, sorginak eta euskaldunak, Gipuzkoako dantzak ere, brokel dantza, Oriako sorgin dantza, emakumeen Gipuzkoako dantzak, Bizkaiko dantza izango da Guridi, Amaia operako espata dantza, Arabako dantza, Eskuernagako makildantzak. En este baile van a utilizar los trajes originarios de este pequeño pueblo alavés que han sido cedidos por Eskuernagako Kaxkabar dantza taldea, Nafarroako dantzak, kasu honetan izango da Kortesko dantzak, eta baita Zuberoa, kasu honetan Branlea. Besterik gabe, hau da azalpena, zuekin Itzartu taldea.
uharrea eta mendietako basoak argitasun magikoz agertzen dira. Antzoki bateko apaingarri balira bezala. Urruneko mendietatik eguzkia sartu orduko laino itxiak ingurutu gaitu eta ez naiz ondoan dudana beristeko gai. Zuhaitz eta arkaitz goibel zein beldurgarriak aurrean jartzen zaizkit. Lapurdi aldetik entzun ditzaket aberen zintzarriak kantari. Gidariaren abileziak liluratzen hasian hau, gazte euskaldun bat da, eta gazte honek laino zeharka ezin honetan ikusezin bihurtzen den bidea jarraitu dezake, itxuraz, arazorik gabe. Nire astoaren aurretik inolako zalantzarik gabe ari da aurrera. Jaka gorria soinean eta makila zurruna eskuan. Edozein zarata entzuten du, eta bide ertzeko seinale guztiak antzematen ditu. Hainbat ordu daramatzagu jada basoetan barrena, eta ez naiz iparraldea beristeko gai. Hainbat etxe utzi ditugu bidetik, hartaldeak ere mendibagaletan, baina orain ezin ikus dezaket nire musturretatik haratago. Ez ditut inon ikusi lan hauek gauzatzen dituen emakumerik. Bilbon sama itzelak daramatzate buru gainean, burnixaflak batez ere. Iparraldean bizkarra haustu arte egiten dute zoroetan lan, eta zorgin euskaldunen beharretan ere badabiltza, hala ere indarronek haizetasun nabariarekin bat egiten dut une oro. Ez naiz espero zenuten dantzaria. Ez da pentsa zen ezaketen baserritarra ere. Izan ere euskalduna ere ez naiz. Baina bidaia honi hasiera emateran ator. Batera gauzatuko dugun bidaia. Gaur, 1801 hasiko dugun bidaia. Euskal Herri osoan zehar eramango gaituena. Willem von Humboldt nauzue. Eta atzo bertan heldu nintzen Potsdamtik Luzaideko Pekotxe auzora. Etxe txiki txuri batean eman zidaten ostatu. Eta handik hasi dut 7 lurraldeetatik barrena eramango gaituen bidaia. Mendeetan zehar milaka bidaiari eta armadak Pirinioak gurutzatu zituzten portutik pasata. Nafarroa usten eta Gipuzkoako lurralde dotore eta Larretzuetara hurbiltzen hasia naiz jada. Euskalkiak bezain anitzak, herri bakoitzak bere jantzi eta bere dantzak dauzka. Eta begiralerik despistatuenak ere antzeman ditzake haien artean dauden ezberdintasunak. Hemen, zehetasuna eta arintasuna dira arauak.
Astoa aurrean dudala, Urkiola gaineko San Antonio aitari errezu egin eta hegoalderantz abiatu naiz. Bi egun daramatzat euskararen gramatika aztertzen. Bastidatik askoienera, tuteratik oionera eta eskuernagatik kortesera. Ez du bestelako hizkuntzekin inolako harremanik. Egia esan, mahastien gorri kolorez berdinak beristeko hitzak ehundaka dira. Lurralde hau zeharkatzen dudan lehenengo aldia ere ez da. 2 urte pasadira nire anaiak eta biok Madrilerako bidea hartu genuenetik. Eta egonaldi laburra izan arren, hemengo biztanleen hizkera entzun ondoren guztiz liluratuta geratu nintzen. Argi izan nuen hizkuntza baliagarri honek merezi zuela ikastea. Eta bueltan, Pariseko liburutegi guztia korritu nituen informazioaren bila. Ezin dut ezta deskribatu harrapatu ninduen interesa. Hala ere, esaldi eta hitzak eraiketzen duten zenak, ez dit trabarik egiten bere ohituren izaeran aztertzerako orduan. Makildantza sendoak, zinta dantza bikoitzak, eta dultzaina soinu zarkorrak. Eremu hauetan barneratuz, begietan ematen dit, klima eta paisaiaz gain, hemengo herrien ezberdintasunak dauden. Herri bereko biztanleak dira. Hizkuntza bera darabilte hauetan, baina hala ere, anistasun eta ezberdintasunak non nahi ikus ditzaket. Maskaradak, jausiak, branleak, boameak, baina ezina astu Arabar Errioxan ikusitakoak.
Generalia. Simple lauetan. Zuberoa da euskal dantza eta antzerki errekoi harrigarrienak antzesten dituen toki liluragarria. Hauek dira maskaradak. Eta adin guztietako gizon zein emakumeen sugar eta indarra erabatekoa da ekitaldietan. Herriko plaza jendetsuan alaitasun eta konpromesua da nagusi. 100 urteko ohiturak biltzen dituzten dantza hauek, ohi baino gehiago alegia biziki samurtzen duten nire bihotza. Aberri berbereko lurralde ezberdineko herrian, artean komunikazioa ez da erraza. Hizkuntza desente aldatzen da. Baina hala ere herritarrek haien burua aberri berekoa nahi arreba identifikatzen dute une oro. Beraz, ezer gutxi gehitu diezaioket bidaia honi. Neke eta ardura lanpetu guzti hauen artean euskalduna edonon ikus dezakegun herri alai eta adoretsua da. Argi erakutsi digun bezala. Edozein egun neketzuk dakar atzetik musika eta dantzaz betetako gaua. Bidaia guztiek dute borobiltasuna, hasiera eta amaiera. Jomuga, helmuga eta helburua. Nola ez, Luzaideko lurretan ekin nion bidaia honi eta Luzaideko lurretan ematen diot amaiera. Bihotza zirraraturik
hankak nekaturik, burua beterik eta luma usturik. Ezingo nioke iraganari gehiagorik eskatu. Etorkizunari ordea noski baietz. Etorkizunari herri honen izaera zaindu dezan eskatzen diot. Alaitasunez betetako jauziak ibiltzen utzi, eta nola ez, haizea harin dantzaria ez dezala inoiz oztopatu. Gabon guztioi.
Benetan ederra eta ikusgarria aurten hitzartu taldeak eskaini digun dantzaldia. Esker onak adierazteko beti bezala, udaleko ordezkariak daude gurekin gaur, Irantzuri arte, Getxoko Kultur Etxearen presidentea, berak emango dio gure aixerrota taldeko ordezkariei, beraz, aurrera dantzariak, aurrera ordezkariak, zuek ere jaso behar duzue gure esker honeko oroigarri hau. Irantzuri arte. Eskerrik asko. Bukatzear dago ikuskizuna, gogoratu bihar gaueko 9:00 Sri Lankako taldea izango dugula eszenatoki honetan. Bihar arte, gau ona izan. Gabon.